gaituela aldarrikatzea. Ohitu eta guzti egin gara erailketa matxisten kasuak salatzera. Baina horiek ez dira kasu isolatuak. Eta ezin dira eraso eta erailketa datuekin soilik kontatu indarkeria matxistaren biktimak. Hiltzen gaituena indarkeria matxista sostengatzen duen egiturazko sistema cis-heteropatriarkal kapitalista bera da. Eta nazkatuta gaude. Sistematikoa den indarkeria baten aurrean bizi gara. Gure egunerokotasuna zeharkatzen duelarik. Zerrendatu genitzake bizi ditugun indarkeria instituzionalaren, pobretze estrukturalaren, gure gorputzenganako kontrolaren, kriminalizazioaren, bortxa sistematikoaren, sexu heziketa pornografikoaren eta eskubide falten adibideak. Deno gara indarkeria matxistaren biktimak 11 formetara. Zorionez, feministok beste 12 modu bilatu ditugu horiei aurre egiteko. Autodefentsa feminista da dugun tresna. Urteak daramatzagu autodefentsa feministaren baitan antolatzeko deia egiten. Eta honek har ditzaken 11 bide eta forma sortzen, aplikatzen eta aldarrikatzen. Horretarako bildu gara gaur ere. Autodefentsa feministan isla izango da data garrantzitsu bat gertuatzen aizaigu. Egungo bizitzen eta kapitalan arteko talkan, gure bizitza eta gorputzak produktibitateako eta kapital metaketarako tresna izatea violentzia da. Zaintzarako eskubide publiko batez izatea ere violentzia da. Horregatik, bizitzak erdigunera ekarri eta azaroaren 30ean kaleak hartuko ditugu. Zaintza publiko eta komunitario bat baitugu aldarrikatzeko. Autodefentsa feminista dugu laneako, erantzuteko, pedagogiako eta gure bizitzen defentsa eraikitzeko erraminta. Bide horretan jarraituko deu antolatzen, espazio kolektiboak sortzen, olatu feministak eragiten. Ezin daitekelako uka feminismoak duen gaitasun politizatzailea eta sistema iraultzeko duen indarra. Kaleak hartzeko prest gaude eta ez gaitu inor geldituko, ez gaituzte geldituko. Ekin autodefentsa feministari. Gora borroka feminista!